beti izan dute denboraren inguruan kezkatzeko joera hori. Eta lehen esan bezala, orain 6 urteko etenaldi horrek bultzatuta are gehiago ez. Eta poesiak zerbait eman balin badit, hori da. Beste denbora bat bizitzeko eta denbora horretaz kontzientzia hartzeko tresna bat izan litekela bintzat, eta hori islatzea ere gustatuko litzake. Garai hiper azkar, hiperproduktibista, dena kalkulu, estrategia dan honetan, iruditzen zaite poesia izan litekela beste denbora horretaz zabatzeko tresna egoki bat, ez? Begirada poetikoa esango nukeen zera hori. Eta hori liburutik edo idazketatik haratago zerbait dela iruditzen zait. Azkenean, liburu bat idaztea edo paperean idaztea ariketa politxaskoa da, baina teknikatxo bat izan ezkero, hori ikasutiteke, okerrago, hobeto xo egingo dezu hori. Baina begirada poetikoa da interesatzen zaidana benetan, bizitzaren inguruan begirada poetikoa izatea, eta normalean arreta jartzen ez dugun gauza horietan jartzea arreta. Oin dela gutxi elkarrezketatu zintuzten berrian, eta hor, okerrezpanago, tezen onalako kontrakotasun bat diskursoaren eta keinuaren artean, ez? Piskat, diskursoaren garaia bizi dugula edo, eta auzoaren bitartez, eta bitartez egon daitekela horako keinurako hurbilpen bat, ez dakit hori piskat esplikatzea daukazun. Ez nago bat ere diskurtsoaren kontra, iruditzen zait diskurtsoak behar direla, baina poesian gehiago interesatzen zait, nahi bada zeharkako diskurso bat edo keinua. Keinua beste gauza askoren artean galbidean dagoen zerbait, dala iruditzen zait, keinua esaten edanean ez desan nahi imitzio fisiko bat bakarrik, edo ez behintzat hori bakarrik. Baizik eta asmo handizalerik gabe gertukoaren ganako halako ariketatxo bat, ez? Eta uste poesiak horretarako bide ematen dula. Baina barduren bitartez eta hitz potologiak erabili gabe gertutasuneko parada entzat ematen duela. Eta hori, keinu poetikoa kontzeptu interesgarria iruditzen zait. Beste da lortzen da. Nire honi konturatu naiz, bai hau esaterako orduan, baina baita liburuan bertan ere diskursotik gertu egon daitezken esaldiak eta paldiak badaudela. Poemen idazkerari bere buruz, estiloari buruz, poema guztiak letra xedez idatzita daude, puntuazio ikurri gabe eta batzuk metaforikoa dira, laburragoak, baina badira eta ez utxiola narratiboa direnak, musexagoak eta pixkat. Eta esango nuke horren badagoela baita ere liburuan indargunetako bat kontatzeko molde hortan oso kalekoa dena, baina oso adierazkorra eraberen orduan, ez dakit. Puntuazio horik ez dago, ziur aski gaur egungo gizarte kaotiko honen seinale bezala. Eta gero, bai, desenteko bulkadaz atera zaizkit gehientsuenak. Lehen bristadan idatzitakoak, dira asko nahiz da gero horazketatxoak egin, eta hortan Xabier Mendiguren editorearen ezinbesteko laguntza izan. Eta, bai, kuriosoa da, edo nire ala egitu zait bintzat, luzeak atera zaizkidan horietan, narratiboagoak edo esan genezake, gertaerak, bizipenak, deskribapenak eta dauden horietan, ez dakit gazetaritza, baina kronikatik gertu egon daitezkeen idazmoldeak badaude. Eta gero gogoeta abstraktuagoak edo izan litezkenak, edo
sakontzeko eta filosofatzeko beta ematen duten horietako zenbait, denboraz eta espazioaz eta horiek labursia, oso laburrak batzutan, atera zaizkit. Baina poemara iristen ez direnak, esango nuke aforismo koskor batzuk. Liburuan eta nire idazketan dauden beste kontraste horietako bat da hori. Poemek osatzen duten ibilbideaz edo, ez dakit, esango zenuke justu hori ibilbide bat edo osatzen dutela, holako itinerario bat badagoela liburuan edo nola izan da banatze eta ordenatze zehar. Bai, lehenengo auzoaren halako deskribapen bat eta auzoaren neurriaren inguruko laudatze bat edo gero pixkanaka azaltzen dira haurtzarotik eta datozen minak, zinak, gero auzoak berak ematen dizkizun erritualak, galbidean ditugunak horietako asko eta ezinbestekoak zaizkigunak nik uste, gizaki bezala harremanetan jartzeko aberasten joateko eta badagoien berreskuratze nahi bat ere. Eta gero lehen esan bezala auzo oso konkretu bat badago, metaforikoaz gain, baina auzo horretatik ateratzen dira adar desberdinak ere. Bi nagusiki, fisikoki behintzat, bat kostalderantz, nire familiaren parte bat horkoa baita eta horrantz egiten den ibilbide bat badago haurtzarorantz, era berean, itsasorantz. Eta beste bat, asko egin duguna, Gipuzkoa barren horretatik kapitalerantz lanak hartaratuta, kultura harremanek, musikarako joerek, eta hor beste errepide madarikadu bat azaltzen da hor, nazional bat guretzat, Zumarragatik Donostia ingurura artekoa, eta horren inguruan ere badira poemak, lanaren, abiaduraren eta alienazio guzti horren inguruko poemak. Horiek ere auzo gehigarriak edo izango lirateke, errepide horiek. Pop referentziak ere badaude poema batzutan eta ez dakit justu nola esaten duzun poema batean, baina uste pop litika eta pop esia edo justu politika eta poesia pop lirika. Bai. Pop litika eta pop lirika izango da igual, hori da. Ez da igual, horako mundu pop baten jartzun batzuk edo iristen dira baita ere, sartu irten batzuk baita ere. 80ko hamarkadako ume izan ginen, 80 hamarretan erabe, nik uste pop estanda bizi izan gehiela alabearrez, bete-betean, ikusentzunezkoen bitartez eta horraipatzen dut adibidez, Michael Jacksonen Thriller bideoklipa niretzako oso impactantea izan zen. Eta hortikan etorri diran gogoetak pop kulturak zenbat referentzia eman dizkigun, kasu batzuetan aberasgarri. Eta gu izbili izan geran kultur munduan eta ezinbesteko. Baina horrek ere ekarri dit kritika bat, nolatan zentratu geran hainbeste horretan, gehien bat mundu anglosajoni erretik etorri diran referentziak eta dira eta lehen esan dako produzio eta batez ere konsumo ohitura batzuk ezinbestean txartatu dizkigunak. Eta gero, neroni adinean aurrera joan ala, etorri zait hor pop garai hori baino lehenagoko beste aro bat Gurasoen eta Aiton Amonen bitartez eta jaso dela, landa eremuko familia etnik erabat, eta horre ere sortu izan zaizkit estanda asko, batzutan gatazka bezala eraman izan dituenak, eta hemen tentsio horretatik poemak sortu zaizkit, eta liberazio moduko bat ere bai. Ez da bando bat edo bestea defenditzea edo baten alde edo ez den alde jartzea, baizik eta tensio horietatik zer sortzen den ikustea.
Bueno, ipatu dut ez, haurtzaroa itsasoarekin eta Urola ibaian barrena bidea egin eta zarautzeko ingurune horrekin ere asko lotzen dela eta bueno, itsasoa ingurune hori niretzat bada beste auzo bat. Eta horren ingurukoa da Murgil izenekoa. Aparretan zen itsasoa Inurritzan. Galdera ikur egin da pistaratu ninduzun, azkenengoz. Uretan murgil egin eta desagertu nintzenean. Adio keinuetarako distantziarik etzegoen. Urrun geratzen zen malekoia, miliatara udako arrastiriak. Bi karakola potxikoratu zenituen Luis Burjoaren armiarmen gainean jauzika hasi baino lehen. Manta arrainez galdezka hasi nintzen, urrazpiko ibilaldi pausazkoan. Jodoa hasia zen erlasuzko fereketan. Galdera ikurraren kurbaturak min egiten zidan bizkarrean, eta burges txikiaren puntu ikurra galtzear nengoen. Bitxa sorbaldan paratu orduko entzun ziren kaioen karrankak, ulukanta gosetiak. Banindoan algen miraz, banentoren muskuiluen eriz, karramarroen txarangara batu nintzen. Urrabisalen argipean naiz geroztik, eri eta muskuilu. Eskerrik asko.